Bazen behin, hego-ekialdeko herrialde batean, bi nerabe, Musi eta Bixer. Guda baten erdian aurkitzen ziren. Haiek nahi bakarra zuten, herriko frankotiratzailea aurkitu eta hiltzea zuten helburu. Hau, besta, 14 urteko gaztea. Hemen Musi duzue, Bixerren taldekidea. Hau, Abas da, 12 urteko mutil gazte eta ausarta. Hemen Aifa duzue, neskatila eder eta bizkorra. Azkenik, frankotiratzaile maltzurra. Bidaian, jende asko lagundu zuten, neskaliren bat haien artean. Protagonistetako bat, Birs, Aifataz maitemindu zen. Bere amak, gudera joan baino lehenago emandako zapia neskatxari eman zion, janari apur batekin. Bestalde, herrian, Jaguar zuten zain, beraien maisu ohia, eta orain mutilei laguntzen dian jakintxua. Neraben misioa gauzatzeko, beste mutil baten laguntza eskaintzen diete. Etorri!